Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zure zauak. 5, 6, urreko 6. Apa, trikiterariak! Hombre, kaixo ikasle hoiak. Corta, vamos. Kaixo, egunon. Nortzu lagundu behar digute zuaitza hor zuloa sartzen. Kaixo, Luna. Nondo den, andatzen gero. Bueno, nondo den. Ongi etorri dan hori. Bienvenidos a todos y todas. Hemen elkartu gara, gure eskolako 50. urteurrena ospatzeko. Torri zuekona, 6. mailakoak. Torri. Jarri mentzen ni ondoan. Para cantar una cosa. Bueno, hemen daude Aratz eta Nora irakurriko digute horrelako testutxo bat idatzi dute, Araia Herria eskolari. Badakizu hemen egingo duguna, zuaitza landatuko dugu, gerezi ondo hori, hortxe. Ea fruitu honak ematen dituen, gure eskolarekin batera. Gero beste hemen zulo honetan, kutxa. Kutxa honen barruan beste egurrezko kutxa hori.
Bueno, etapa honetan, hemengo guraso batzuk, eskerrik asko gurasoei, Paolo eta Anuk eta Luken da familiari, amatxoen izenen ez akordatzen noain, haiek egin dute. Eta hemen egin digutena da, horrelako erloju polarra ditzen dena, oinarritzen da, 200 gradutan, zirkunferentziaren neurrian, zati 6 egin daitekena, es un reloj polar, que lo han hecho aquí la familia de Anuk y Luken, eskerrik asko, y está basado en el número 6, divisible por el 6, la circunferencia, la medida de la circunferencia, los 360 grados, es un reloj polar. Entonces, cada punto de arriba significa, son 5 puntos, una vuelta. Cada vuelta son 360 años. 5 vueltas por 360, 1800 años. Pablo, muy bien, ¿no? Después, la siguiente circunferencia son los años, son 216 grados, 216 años. Entonces, en total sería el año 2016. La siguiente sería el mes de junio, que es media circunferencia, el sexto mes. Luego sería el día 18, el día de la semana sábado, las 12 de mediodía y cuarto. Ahí estamos, las 12 y 6 son ahora. Vale, y después el segundo sería lo mismo, pero dentro de 25 años, que sería el 7 de junio del 2041. Lorgo goratuko da. Batzuk hemen zahartxoak izango gara edo. Zue gazteok, zenbat urte izango dituzue? 33. Atzo bili ginen eskolan, ez da? Kalkulatzen gure urteak. Hora, zue gogoratu behar duzue. Zuek izango zarete eskolako gurasoak, agian irakasleak, agian zuzendari ezagoa norbait. Bale? Orduan, utzi beharko dugu nubaiten idatzita, 25 urte barru, hau iraki behar dugula. Bai? Eta gero hemen sartuko ditugunak, basiko gara, lehenengo gauz izango da, Nora eta Aratzek irakurriko diguten testutxoa. Bale? Araia herri eskola. 50 urte jadanik eskola hau eraiki zenetik. 50 urte jadanik aran honi zerbitzu publikoa egiten hasi zionetik. Denok dakigune espritu asko sortu ditu. Ondoan dugu gereziondoak sortuko dituen bezala. Hona hemen urte hurrena ospatzeko elkartu den usta lagin bat. Egun merezi honen lekuko garen heinean merezi den bezala aldarrikatu nahi dugu. Gora Araia herri eskola! Gora Euskal Eskola Publikoak! Eta bueno, hau izango da, gure putxaren barruan, sartuko dugun lehenengo da, bai! Orain, 5. mailakoak eta 6. mailakoak ere hurbildu, 5. mailakoak. Zue zerbait abestu behar duzue. Torri? Venga, jarri hortxe aurrean. Bai, hortxe bertan. Bai. 5. mailako neskamutilak, jenderi begira, jarri. Bertsoa prestatu dituzte, 5. eta 6. mailakoak, daramatzuen bat urteia bertsolaritza lantzen, hemen daukagu gure andereñoa, Oiane, txalo bat Oiane entzat ere gure andereñoa da, bertsolaritza andereñoa. Eta Oianerekin prestatu dituzte bertsoak, gero 6. mailakoak bat daukazu ere abesteko. Bai. Bueno ba, eta hasiko dira. Nola da leloa edo estribilua guraso guztiek abesteko? Abestuko dugu estribilua zuek ikasteko, gero, bale? Errepikatzeko. Aberula zen, bat, dita hiru, venga. Araia eskola menderdia, hori ospatu nahi dugu. Araia eskola menderdia, hori ospatu nahi dugu. Bueno, pues aquí los niños y niñas de quinto nos van a cantar los versos que han preparado con motivo del 50 aniversario, ¿vale? ¿No las tendrá? Venga, bajar. Lehenengo leloa deno batera. Venga, lehenengo taldetxo bat, eta gero. Araia eskola menderdia, hori ospatu nahi
nahi dugu, ara eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Eskolako oroitzapenak gau, hemen gordeko ditugu, kutsa txikian egongo dira, gordeta oso seguru. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Eskola politeta gazte honek 50 urte ditu, eta ekainak 18an gaur jai polit bat ospatu. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Eskolan jarri dugu oraintze, gerezi ondo zuaitza, urtetan zehar ikusiko da, emango duen emaitza. Araia eskola mende urria, hori ospatu nahi dugu. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Gerezi ondoak zaindu behar da, eta eskola ere bai, oso zaharrak izango dira, baina fruitu emateko gai. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Araia eskola mende erdia, hori ospatu nahi dugu. Bueno, Segarren mailakoak Bueno, Segarren mailakoak bertso batzuk prestatu zituzten eskolari agur esateko. Bertsoietako bat da 50. urteurrenaz aipatzen duena. Denak abestuko dizkigute, aurrekoan arrezin egin genuen saioan lautaketan abestu zituzten. Las alumnas y los nos han preparado la despedida de la escuela. Uno de ellos hace referencia al 50 aniversario. Van a cantar todos, ¿verdad? Danak abestuko dituzue? Nola azten da? Nola hasiko da? Ordenean jarriko balira. Guztioi, gu gaude postuta, egun hau ez delako bizitzan arrunta. Maite bezala gaude gu jubilatuta, krema toalla eta motxila hartuta. Benidorrera goaz eskola maituta, Benidorrera goaz eskola maituta. Azken urtea da, hori bai seguru, eta hurrengo urtean milaka liburu. Klasekide berriak izango ditugu, dena aprobatzea gure helburu. Harridurrira goaz geratu nahi dugu, harridurrira goaz geratu nahi dugu.
Eskolatik dagoaz, ala edo hola, faltan botako dugu patioko futbola. Beroa egiten duta, eman Coca-Cola, agurra ospatzeko egin merendola. Agur irakasleak ta agur eskola, agur irakasleak ta agur eskola. Eskolako lagunak ez dira betiko, baina irakasleak ditugu txiko. Horretara goaz, ondo pasatzeko, gogo asko daukagu, esateko kitxo. Agur araia eskola ez gara ikusiko, agur araia eskola ez gara ikusiko. Eskola honek dauka 11 histori, denok gogoratzeko dugu festa hori. Aniturrira goaz, ta gaude urduri, eskola omentzea dagokigu guri. 50 urte zorionak zuri, 50 urte zorionak zuri. Bueno, eta hemen dauz bertsoak ditugu hemen kutxan, 25 urte bat norbaitek abesten dituen, bale? Bueno, azte gehiago sartuko dugu kutxan. Bai, a ber. Torri zetariko batzu, venga, torri hona, lagundu neri. Lagundu? Venga, Ibai, etorri. Ibai, Kimet, venga, nor dator? Torri aritz. Venga, ba. Torri, bidoiru, venga, a ver, lagundu. Torri, venga. Holaxe, venga, ya está, zuen lauro. Venga, hor jende asko torri ba, venga, denon artean. A ver, ze sartuko dugu kutxan. Gure logo berria, gure eskolako ama batek egin digu ere. Bai, Soniak, eskerrik asko Sonia ere, egin dugu lanagatik. Kamisetak ere berak diseinatu ditu. Sonia nos ha diseñado las camisetas. El logo de la escuela, eskerrik asko Soniari, sartu barrura. Hemen zer daukagu, aldizkaria, la revista, espero que os haya gustado, zuen gustakoa izan den, hau ere sartuko dugu kutxa barrura, venga, sartu kutxa barrura. Zer gehiago, daukagu hemendik. Hemen daukagu kutxaren azalpena, los dibujitos que nos han hecho. Venga, beste bate, sartu, venga, zer gehiago. A ver, hemen daukagu beste logotxo bat ere, sartuko dugu. Zer gehiago daukagu. Gaurko eguneko programa ere pentsatu dugu sartzea. Bai, gaurko ekintzak, sartuko ditugu. Venga, hemen daude aurrezkuntzakoen argazki bat, hemen dira bikire gelakoak. Bai, a ver, sartu, venga, barrura sartu. Hauek ere 5 urtekoak egindako lantxoa. Hemen ere, azalpena, Pablo, zure idatzia, va dentro, para luego entender lo que pasa aquí, ¿no? Hemen ere, beste lantxo bat, 3 urteko ikasleenak, eta sobre hauetan daude, hau sartu sobre bat, nagusien idatziak, marrazkiak, venga, sartu bestatori, zuk ere. Venga, a ver, utzi beste joara jatzeko, venga, zue joan eta utzi jatzeko, venga, torri, Ibai, eta utzi sartu duzue. Venga, sartu zu zerbait ere, kutxa barruan. Venga, zu sartu duzu, horrein beste bat utzi. Venga, torri, Ibai. Aimar, sartu, venga, sartu barrura. Hemen gehiago ere. Kamiseta bat ere sartuko dugu. Hemen Alesiak eman dit. Venga, a ver, sartu zu, kamiseta barrura. Beste sobre bat. Txoin, eta hemen bideo bide grabatu ditugu, eskolako bideo batzukin, aurtengo gabonetako emanaldia, bai, hau ere sartuko dugu kutxa barrura, bale? Venga, sartu barrura, oso ondo.
Eta horrein kutsa, itxiko dugu, nola etxi behar dugu, Pablo? Bai, a ver, kontuz. ¿Cuántos veían? Bueno, eta hemen Paulok sartu du sorpresa bat. Nik ez dute zer esango? Ez dute zer esango, ¿vale? Idatzi du, Paulo aquí ha metido una sorpresa. Se conocerá dentro de 25 años lo que es esto. Aquí ha puesto una frase y en euskera dice así. El sabio, sabe a dónde va, pero para ello debe saber de dónde viene. Eta euskeraz jarri du, dakienak badaki nora dijoan jakiteko, nondik datorren jakin behar duela. Bale? Bueno, barura ere hau. ¿Joven? Solakoa. Pablo ingeniero, un ingeniero bera da. Sí, arte, venga, esa labor Kutsari, gure denboraren Kutsari, a la cápsula del tiempo. Venga, a ver, txalapartariak lagunduko digute. ¿Qué Mercedes? Venga, a ver, no reguigo du. Oso da du kablo Espainia. Hori astedenean. Astedenean kontrakoa ikusiko duzu. Bukatu da guretzako primeran, ezen zer moi luzegia, labur samarra aukeran, gehiagoren irrikia, sortu bada zuengan, kantatxo hau itxitzean, diskoari buelta eman. Bukatu da